Agur Euskal Herria eta besarkada bana bat Euskal Herritar guztiei. Gaur aberreguna izan da komenigarria da askotan aipatzen ditugun arnas luzeko erreflexioak eta epemotzeko erreflexioak zuekin konpartitzea. Askotan aipatu izan ditugu bizigaren garai hauek azkardura historiko baten fasean kokatu egin gaituztela. Azkardura, ezegonkortasuna, ziurtasun eza, enpleguan, larrialdi klimatikoan, desberdintasun sozialetan, hori da neoliberalismoak utzi digun mundua. Eta baita ere askotan aipatu izan dugu arnaz luzeko estrategia eta reflexioak behar ditugula herri hau eraikitzeko. Eta etengabean nola baita ere hoiek beste balore batzuetatik eraiki egin behar direla. Gaur, aberri egun honetan oso egoera larrian bizi gara, egoera berezian. Ezegonkortasuna eta ziurtasun gabekotasuna haunditu egin dira. Eta zentzu horretan esan behar dugu bat egiten dugula denon artean egiten ari garen esfortzu honekin. Jendea etxean dago, industriaren zati bat geldirik dago, gure gazteak etxean daude, gure aito namonek arrisku larrian daude, zahar etxetan, eta nola ez, euskal preso politikoak, deportatuak eta refuxatuak oso goera larrian bizitzen ari dira. Eta beraientzat gure besarkada eta gure elkartasuna. Baita ere nola ez, langileentzat, osasun langileentzat, baserritarrentzat, transporteko jendearentzat, nola baita ere egoera hau arindu egiten gaituzten guztiontzat. Epe luzeko arnasa eta motzekoa. Eta motzeko arnasa honetan nola ez ezin daiteke aberregun hau. Nola baita ere ospatu gogoan eduki gabe zer egoera larrian bizi garen. Epe motzeko begiradak ekartzen gaitu krisi sanitario, krisi ekonomiko eta krisi sozial honetara. Eta horregaitik esaten dugu argi eta garbi aberregun honetan nola baita ere bi oinarri jarri behar ditugula eguna ospatzerakoan. Lehenengoa, jun zaizkigunak. Jun zaizkigu gainera oso egoera larretan. Bere senideak eta bere lagunak nola baitere ezin izan ditugu aukerarik eduki erez agurtzeko. Hori da errealitatea. Eta bigarrenik nola ez, omentzeko koronavirusaren aurrean lehen lerroan dauden guztioiei. Lehen aipatu ditut sektore guztioiei. Transportistak, baserritarrak, erizainak, medikoak, lehen lerroan zaudeten guztioi. Eta horretarako aprobetsatu behar dugu, aberri egun hau. Komunitate nazional honek gogoratu behar ditu hildakoak, eta baita ere argi eta garbi omendu behar ditu langile horiek. Koronavirusari aurre egiten dioten horiek. Berdin da ze pentsatzen duten, berdin da nun jaio diren, berdin da zer hizkuntza hitz egiten duten. Horiek euskal aberria eraikitzen eta defendatzen ari dira. Arnaz luzeko begiradari erreparatuz, argi planteatu behar dugu, askotan aipatu izan dudan erreflexio bat komenigarria dela berriz ere nolabait ere mahai gainera ekartzea. Bizitzan batzutan irabazi egiten da eta beti ikasi egiten da. Eta guk koronavirusa gaindituko dugu, irabaziko dugu batalla hori, baina hainbat eta hainbat gauza ikasi behar ditugu. Askok diote berriz ere berreraiki egin beharko dela Euskal Herria. Eta guk ongi esaten dugu bai bereraiki, ez eraikita zegoenari buelta bat ematea. Gure ustez beste balore batzuetan eraiki behar dugu herri hau. Argi gelditu da zer garrantzi duen sektore publikoak. Argi gelditu da zertarako behar dugun osasungintza publiko bat, hezkuntza publiko bat, jendea zaintzeko estruktura publikoak, zertarako behar ditugun, oso argi gelditu da. Bukatu dira zergat jetxi eta privatizazioen garaiak. Politika neoliberalak bukatu egin behar dira. Eta bizitza jarri behar da herrian. Zaintza jarri behar da herrian. Euskal Herriaren burujabetza jarri behar da herrian. Burujabetzatik posible izango dugulako Euskal Herria berreraikitzea eta eraldatzea. Eraldatzea zertarako hemen lan eta bizi garen guztiok gure burua babesteko. Termino individual eta termino kolektiboetan. Horregaitik eta bukatzeko esaten dizuet, aurrera aterako gera, eduki konfiantza hori. Berriz ere zutituko gera, herri bezala, komunitate nazional bezala. Eta berriz ere martxan jarriko dugu ahalegin guztiak beste motatako Euskal Herri bat eraikitzeko.
Azken finean, horregaitik esaten dizuegu euskal herritarrak, aberkideak, herri jakintsu bat, gobernu onratu bat, eta lege zuzenak behar ditugulako, euskal errepublika behar dugulako, berdinen arteko errepublika behar dugulako, osasuna eta errepublikak, aurrera, krisi honetatik ere aterako gera, indartsuago, konfiantza osoa euskal herrian eta gure indarretan.